dio, bale, modu kapitalista honetara, edo joja bidea alternatiboa. Eta kalkuloak ondo egin baditut, 5.000 aurre gehiagorekin. Lortu ditzakegu bi joja hobekuntza, hobekuntzak eta gero eta landatutan horrekin biatuko gara. Baina, bueno, hori gerorako. Pirulinarekin txanoa duena. Eta 5.000 noski arrantze egiten eta bar lortuko dugu. Kalabetzekin ez, oraindik 13. egunan ez gaudelako. Eta gero, kalabetza gehiago dauzkagulako. 5.000 esaten dengoen apur bat borobiltzeko gauzak eta horrela magiarekin ikasten dira gauzatxoak. Gira. Hemen dagoeneko diru apur bat idaziko dugu. Eta hauetako batekin egingo dugu. Garagardoa gero saldu ahal izateko. Pamek esatzen diguna da garagardo zuria. Bueno, garagardo baina zeo zeringo dugu. Orain arrantza. Uste dut algin dutela mila gauza atzerako eta marmila beste gauza atzerako. Bueno, hori ikusiko dugu etzen gaten denara. Ojara bihar. Bihar edo 5.000 lortzen dugunean. Hortik euskal zea batzen dugun. Jabeta horrekoak eta bar jarriko dugu birziklagailuan eta listo.
Uste du gainera udazkenerako arropa polita dauko urtzanoarekin eta bar. Goiz da eta energia nahikotxo berreskuratu dugu arren gehiago harrapatu ahal izateko. Izen bere arren gehiago harrapatu ez dut. Idearen tecnología. Saltar no de ahora.
Antza gehiago. Itxaron. Enda bizia bona. Eta hori egitea nahi dutena. Eman. Egun neutro izateko nahiko txarrapatzen hori gara. Jodak. Learentzako. Hor ez dakitzea dukan jarrita. Tira, put bat berrentza dugu.
irazten dugun. Bai. Ea zenbat diru. Vale, ongi. Noski, gero lortzen dugun dirua. Azkenengo 40.000 lortzeko balio izango dugu, Zara ea topatzen dugun Linux. Zendera gero ondartza joango gara gero zeutzeri dagoen eta hablando de todavía tengo dugu
Zertxoak badaude. Hemen gure Son Goku. Hilearen itxogatik ditzen Son Goku, Son Goku Super Saiyan. Eta arrantza gehiago. Están bizkana. Zagor, auskalo. Zintetze zer berria da batu dugu.
lura. Hongo gara burniaren bila. Oazeman. Ea burnirik topatzen dugun mehatzen, bi gauz ezberdin direlako. Helbururako ondo gongo da gauzatxo baina hor lan dut alba ditu galdu berean energiari galdu gabe noski. Bat bakarrik. Dirudi ez dagoela gehiago. Bat gehiago bestea baina espezio beagoa. Oazen. Vale. Orain bestea konponduko dugu. Gauza hon ez du zertu gezmetu behar. Gratis aurrekin beharri ematen estigun makina horrek, egia esateko ez daki. Hemendik ez dago zer.
Euri momentuak asko eskatzen dira. Momentu horietakoak dira. Bitartea. Denbora apur bat egitearren. Espirituak ez daude gurekin gaur. Kriston goraka deizun du gor eta azkenean txarrotea zaigu. Joan gaitezen dartzera. Ea zer topatzen dugu. Morcilla, morcilla. Askorik ere ez dauka. Guazeman.
segun terrengana. Silar lote izango dugu gurekin. Bai. Hitz egiten da eta horrako gauza gagatzen dira. Garrantza. Eite guretzat. Orain zelda seguroko bakarra berrogei aurrera heltzea jojabidea egin bukatzeko. What's the matter?
Ongi, hori diru gehiago. Este mank. Tipitapa. Estacionista. Ese no era. Es en Baddiru.
Lupuloarekin suposatzen dut. Horitxuko dugu beste momentu baterako.
What's the man?
Lo de la posi. Ah, brócolia.
dago. Egu gehiago.
Bihar printzipioz izan beharko genituzke. Gauzatxo gehiago.
Arrantza buru bat gehiago. Tipitapa, tipitapa. Ese manco era. A ver. Printzipioz kalkulak ondo inbaditu gaur izan berritugu zenbait kalabazea. Itxarongo dugu. Ziena mirogun. Esango nuke hendik denbora daukagula.
Hace mal. Este pino. Arrantza gehiago. Coca-Cola produktua.
senpamen gana. Ya tabernan dagoen. Ea kalkuluak ondo egin ditugun ala ez.
What's the matter? Tira. Yeah, what's the matter? Horrela egin daite garrantza.
Tipitapa, tipitapa. Wasemank. Karin desagertu egin da. Beno lagunok, hau izan da dena, espero du gustoko esan zaizuela, eta hurrengoan gehiago.